Energiaren kontserbazio printzipioaren inguruko ariketak landuko ditugu. Gogoratu energiaren kontserbazio printzipioak dioena. Energia kontserbatu egiten da, hau da, ezin da sortu, ezta deuseztatu ere. Eta energia mekanikoa kontserbatu egiten da, hau da, konstante dirau. Beraz, energia mekanikoa, izatez energia zinetikoa eta energia potentzialaren arteko batura dena, berdin mantenduko da hasierako egoera batean eta amaierako egoera batean. Behin kalkulatzen dugunean, bai hasierako edo bai amaierako puntu baten energia mekanikoa, datu hori erabili dezakegu beste leku batean aplikatu ahal izateko. Ariketa honetan adibidez, 3 kilogramoko masa duen objektu bat 15 metroko alturatik erortzen uzten da. Erortzen uzten dela esaten bada, ez zaio inolako abiadurarik aplikatzen. Abiadura nulua dauka. Kalkulatu hasierako energia mekanikoa. Energia mekanikoa da zinetikoa gehi potentziala. Energia zinetikoa kasu honetan ez daukagu. Zergatik ze esan dugu erortzen utzi dugula. Beraz, abiadurarik ez daukanez, energia zinetikoaren gai hau ezabatu daiteke. Eta energia mekanikoa energia potentzialaren berdina izango da. Energia potentzialaren formula jartzen badugu eta ostean enuntzatuko datuak ordezkatzen baditugu, badaukagu zein den hasierako energia mekanikoa. 451 joule. Beata egiteko objektuaren abiadura galdetzen dute lurrera iristen denean. Horretarako energia mekanikoaren printzipioa erabiliko dugu. Energia mekanikoa kontserbatu egiten denez, goian, hau da hasieran, eta final, hau da amaieran, behean duen energia mekanikoa berdina izango da. Goian duen energia mekanikoa aurreko atalean kalkulatu dugu, 451. Eta energia mekanikoa behean desglosatuko dugu. Energia mekanikoa da energia zinetikoa gehi energia potentziala. Behean. Zer gertatzen da, beko puntu horretan, hau da lurrean, alturarik ez daukagunez, energia potentzialik ez daukagu. Eta batu gai hau kendu dezakegu. Hortaz, 451 joule hauek soilik berdindu beharko ditugu energia zinetikoarekin, ze potentzialik ez daukagu. Ipintzen dugu energia zinetikoaren formula eta ordezkatzen ditugun dakizkigun datuak. Erdia 3 kilogramo eta behean duen abiadura ez dakigu. Pixkanaka bakantzen dugu, 2 pasatzen dugu bestaldera biderkatzen, 3 zatitzen eta azkenik errokarratua. 17,5 metro segundu edukiko du pilotak, masak lurrera iristen denean. Bigarren ariketa bat egingo dugu apurtxo bat zailagoa dena. Bagoneta batek, Errusiako mendi batetik, zirkulatzen du 50 metroko alturara dagoen A puntu batetik 5 metro segunduko abiaduran pasatzen da. Ondoren, 20 metroko alturan dagoen puntu batetik igarotzen da. Ze abiadura du B puntutik pasatzen. Beraz ditugu bi puntu A eta B. Badakigu A puntuan zein den altuera 50 metro eta zein den abiadura 5 metro segundu. Aldiz, B puntuan bakarrik dakigu altuera eta ez dakigu abiadura, hori da zehazki galdetzen digutena. Egingo duguna da energia mekanikoaren kontserbazio printzipioa aplikatu. Non energia mekanikoa A puntuan eta energia mekanikoa B puntuan berdina izango da. Ostean, desglosatzen ditugu energia mekanikoak. Zinetikoa gehi potentziala, baina lehenengo kasuan, ezkerraldeko kasuan A puntuan, eskuinaldeko kasuan B puntuan. Ostean, egingo duguna da formulak idatzi. Erdia, masa, abiadura, karratura, eta ze abiadura ba, A puntukoa. Gehi M bider G bider H, ze altuera A puntukoa, berdin, eta ze puntuko datuak, erdia, masa, abiadura, B, karratu, gehi MGH, altuera B. Hor egin beharko duguna da datuak ordezkatzea. Badakigu abiadura, A puntutik pasatzen denean, 5, badakigu altuera, 50. B puntuan, badakigu altuera, 20, ez dakigu abiadura. Hortik bakandu beharko dugu VB. Zer gertatzen da? Masaren datua ez daukagu, ez digute ematen enuntziatuan. Baina nola masa agertzen den batugai guztietan, honetan,
honetan eta honetan, atera dezakegu biderkagai komuna. Ezkerraldetik masa ateratzen baldin badugu kanpora eta parentesia zabaltzen baldin badugu, badaukagu V akarratu zati bi. Gehi, M hau kanpora aterata, GH. Eskumaldeko aldean berdina egingo dugu, masa kanpora atera eta zabaldu parentesi bat, VB karratu zati bi, gehi, GH. Bi aldetan dagoenez masa, eta masa hori berdintsua denez, ezabatu daiteke. Ez da beharrezkoa datu hau, kendu daiteke. Eta soilik geratzen zaigu parentesi barruan daukaguna. Kasu honetan ja baditugu datu guztiak, abiadura A puntuan, altuera A puntuan eta altuera B puntuan. Beraz, hemen ez ezagun bakarra da VB. Pizkanaka egiten ditugu datuak, batuketa hau egin, biderketa hau hor jarri, gero batzen dagoena beste aldera kentzen, eta zati bi hau beste aldera bider bi. Eta azkenik VB karratura dagoenez jasota, erro karratu aplikatu beharko da hemen atoratako datuari. 24,76 metro segunduko abiadurarekin pasatuko da B puntutik.